Kaixo sexy kuadrilla, zer moduz zaudete, hementxe gaude beste aste batez, gaur ez da asteazkena, osteguna baizik, aste oso korapilatsua, korapilatsua baino gehiago gorabeheratsua izan da, ikusiko duzue igandeko bideoa, ze gainera, ez dakit, izango den asterokoa, ez den, bueno, hori iganderako utziko dugu. Kaixo ekipo, hemen Arkakuso editorea, ikusten duzuen bezala, guztiz aldatuta. A ber, nik barrez hartzen dut, ikusten duzuen bezala, autofokusa izorratu zait antza denez, osea, egiten du nahi duena, eta bideo hau egongo da kasi desenfokatuta, osea ez, super desenfokatua, baina bai, orain ari naiz klipak ikusten eta ematen dit kriston amorroa, baina erabaki dut horrela joango dela, horrela nagoelako eta horrela dagoelako nire kamera momentu honetan izaten ari da aste mierdoso bat, eta horixe, hemen zuentzat esne beltzaren tag desenfokatua. Aurreko larunbatean Miribillan Bilbon Esne Beltza taldeak agur esan zien eszenatokiei, eta ni bertan egon nintzen nire lagun Iker eta Haizearekin, eta, bueno, bideo honen hasieran ikusi duzue edo bestela aurreko asterokoan duzue, igandero bideo bat igotzen dudalako. Hori dela eta gaurkoan Esne Beltzaren abestien taga egingo dugu. Existitzen dela? Ba ez dakit. Eta hori dela eta akaso nik asmatu dudala? Pues baliteke. Dena den, animatu bai YouTubeen, TikToken, Instagramen, storietan, guztietan, zuen lagunekin baldin bada ere ongi pasatzeko, tag hau egitea eta etiketatu nazazue ikusteko ere zeintzuk diren zuen abesti aukerak. Hala ere, Esne Beltzak agur esan die eszenatokiei, baina ez dakit, espero dut uda honetan Hatortxu Rock jaialdian, honek ere jaialdi honek agur esango duela, baina uste dut honetaz beste bideo batean hitz egingo dugu. Ze, ojo, ikusi duzue ze egitaraua ja dagoen, bueno, egitaraua, ze kartelazoa dagoen ja, eta gainera aste honetan bi itzulera berri, Buitracker eta autobus magikoa, osea, uste dut honen inguruko bideo bat egin behar dudala, bai ala bai, zer diozue utzi iruzkinetan. Tira, orain gaudenera, Esne Beltzaren tag ofizialera. Nire abesti gustukoena hauxe da, Gogoak. Ze polita den, badakit bakarrik estribilloa aukeratu dudala, baina eske letra da mundiala. Ni pilo bat gustatzen zait, musika erritmoa dena. Gutxien gustatzen zaidan abestia hau da. Time for Love jartzen du, No Time for Love beste batzuetan, baina bueno, ni sartu naiz euren Spotifyen eta jartzen du Time for Love. Eta horrela entzun dezakegu. Sin más, ez dit ezer aportatzen. Pozik jartzen nauen abestia. Honetan, argi eta garbi, argitzeraino, Pupiles talde uste dut valentziarrarekin batera egindako abestia da, eta obviamente, pues, maite dut pilo bat. Eta honekin batera badago beste bat, nik uste dut ezagutuko duzuena, unibertsitateko lehenengo urteak gogora ekartzen dizkidatelako. Triste. Jartzen nauen abestia Ilargi Gorria da, eta horrela sonatzeu. Aipatu behar dut Esne Beltza bete-betean sartu zela justo unibertsitatera sartu baino lehen eta unibertsitatean zehar. Orduan, pues, eragin izugarriak dituzte nire orduko oroitzapenetan. Momentu zehatz bat oroitarazten didaten abestia baino abestiak daude bi direlako, bat mugitugarriak. Dudan bezala unibertsitateko garai horietan, izan ziren herri harresi gehienak, eta gainera Barañainen ere herri harresia izan genuen, Navarreriako herri harresia niri Erasmusean harrapatu ninduena, eta oso gaizki pasatu nuena, ze distantziatik, pff, horrible. Eta bueno, horrela dio harresiko kunbiak. Norbaiti gogorarazten didan abestia bozgorailuetatik da. Eske, mundiala da eta nik uste dut nire kuadrillan, orduan, bueno, zen abestia. Gainera, gogoratzen dut Hiru Gabe Bi Erromeria taldeak ere egiten zuela, pues, bertsio bat eta onena. Bueno, eta Iruñekoak zaretenak bozgorailuetatik Zulon, fantasia. Identifikatuta sentitzen naizen abestia eta atera zenean izan zen La Leche, egia da momentu horretan kolaborazio bat da, momentu horretan pertsona hori niretzat top zen, gaur egun ez. Eta da, ¿quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Bide batez esaten dut La Mala Rodríguezengatik ez ze Fermin. Osea, iruditzen zait abesti brutala, ez dakit zein momentutan, La Mala Rodríguezek, esan zuen, venga, bale. I mean, aspertzen nauen abestia, agian hate asko eroriko zait, baina benetan, osea, ja, hainbestetan entzun dut, polita da, bai, baina. Ea ezagutzen duzuen. Esan dudana, jada behin eta berriz entzutearengatik aspertzen nauela. Gustuko dut, hunkitzen nau, baina, a ber, txikis, gehiegi erabiltzen duzue, ez da hemendik at. Eta bukatzeko extra moduan jarri dut niretzat berezia den abesti bat, ez da Esne Beltzarena, ez zakitena baizik, hau da, Xabi Solano eta Esne Beltzak batzuen aurreko taldea, edo Xabi Solano bakarrik, bueno, ez nago ziur. Egia da bertsio bat egin dutela Esne Beltzan, baina nik ez zakiten bertsioarekin geratzen naiz, eta hori da Izar Iheskorra. Hauxe izan da, Esne Beltzaren tag ofiziala, ofiziala zergatik, pues nik horrela izendatu dudalako. Barkatu Esne Beltza ez bazaizue gustatu, mesedez iruzkin bat utzi eta ikusiko dugu zer egin dezakegun elkarrekin. Eta, bueno, horixe, espero dut gustoko izana, gustoko izan baduzu eta animatzen bazarete zuen lagunekin, zuen bakarrik, zuen anaia-arrebekin, nahi duzuenarekin, zuen gurasoekin, inkluso zuen familiarekin, zuen taldekoekin, guztiekin grabatzera, etiketatu, ze ilusio handia egingo dit. Eta horixe da, like eman, arpidetu, arpidetuta ez bazaudete, eta igandean ikusiko dugu elkar, aio!.